zu jantzitxe. Zu grafienik ez nie, nik infernu zuzedue, zuk txitxarrunik atune. Aurten beberu emote, eungo atxigua zemanken. Eungo atxigua zemanken. Eungo atxigua zemanken. Aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken. Aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken. Bueno, aste santua gainean deula! Bai, ni maleta mendakat, programa bukauta. Makina jende ibiliko, hor maleta itxi ezinik azkeneko momentu arte. Petxean gauza moro bat astuta bebiliko, bat baino gehiago bidetan. Baina hola izlako xastu! Zerakotan izatu Mira, hola, nola, boia, kabro jori! Bakik, asko, Almeria aldean kizuan euskia zeok eta ipur masaia moreno jartzea guztu. Hola, probatu, ikusine, nola gatzen zaizun. Bueno, home, izango dugu, gorko sumailua guztia, eman, latigo sumailuai. Ai, maikro! Lasamaia joan ziamatek arrauna ezten lentzan nara! Egunon, jauna, ezagutzen alduzu kolon? Bai, bera, han aurrera zeo onda ezera eta hortzea zu paseo golon. Monobolumenana. Nik oso beharrezko eritzei monobolumena. Batzuk, aite izango dela jakite dutenak txoak egiten azten dira. Kustaldezu bosora! Oiakatak nobelua garriu! Ekarri ez, hau beha bakarrik etorrie. Zangano xamarra omendek eta telebista aurren sofan esita domitatuen pizza jatea omendik oso gustoko. Pakistani horrek bokailo txiringitua ireki duenetik, honean eltzek inorra zotzen. Ez da bokadillon txiringitua nausi, kebab izena du, eta oso moral dago. Etzien maikanien, aurkitzen da mondeju bat. Aurrien umetxo bat, mondejuari begia. Kosh! Ara, emutzutu rektoruna. Bueno, segidun hasikoa grabaten. Guazen boga-boga Maria Luisa bertan data. Ai, Carmena joan den, Maria Luisa ez autoko nau. Ui, Luzinua, guazen manazkar. Ara, antxezion. Oi, inbirja pase berdu nahi nasik, gu bere ondon ikusita, goinkalezalea morratua den inasik. Aizo, iparta espazaizu, Maria Luisan ondon jarrenan ganduka, telebizitun guapa ateatzaka. Bale, ba, egon momentu bat, mesedez, jarriko zase hor txemaxan? Bale, ba. Bueno, orduan, etorri ona? Jarri hemen, mesedez? Bai. Bueno, orduan zuek amintxongo zazea, alkarreaz berbetan zabizen plantak etxen, Itzan. Bai, hoixe, itza. Maria Luisa zartuko da, eta zuek segi berbetan, ulertu zue? Ulertuko ez tegu, ba? Magina bat teatro indakoa gehiago, jubilatu etxian, Bueno, ba, oso ondo dut. Hala, Maria Luisa prest? Bai. Hala, ba, venga, bai. Grabaten, 5, 4, 3... Igone, nire handiakoek ikusia dituzu. Bai, Carmen. Beste gauza bat. Itzintzan teatroan bezala hor txezio Maria Luisata. Ai, maikro! Lasamaia joan ziamatek arrauna ezten lentzan nara! Gazteinek egingo digu hain mokokagui! Mostu! Baina, hau inuntik atea dituzue. Zer, bienako korutik ala? Asko, Maria Luisa. Zuntzonga parea. Parkatu, Kontxu, parkatu. Venga, guazen, a primera, venga. Alde paretik. Venga, a primera, venga. Jakindik ezuek zetan zabizen. No ze pasaba? Ze pasaran? Zau egin entzungatzue Maria Luisa baino geixa. Protagonismu kendutzazue. Ai, beha, problematika izangoa? Guri teatron altu eta garbitzatzeko zaila. Bai, ba, hau ez da teatru. Así que mesedez jarri zauen lakutan, jaun hortxe geldik eta isilik. Ulertu zu ez da? Grabaten, 5, 4, 3... Talde maiteak ikusi dituzu. Zorzulak jarri zizkiuna.
beste gauza bat, harakina etorri alda. Bai, sukaldean dago zure zai. Eta baldak eskatutako arkume guztia. Nena orduan... Urte zen askin ormostradore gainean. Don Luisek utzi zonate inorreztizki jaten. Ehonek ateak oinat. Bale, ona, oso ondo, amatxurau. Ono, neurtzita! Ba, sentiuten dut, baina olantxik urten guzue datorren asteleni. Hala. Bai, Carmen, hau iria den. Lortuko aldute gure atxuek Inaxi Gaztelenean Goenkalerik ez ikustea? Osoneko martxatzolo! Gabon da barkatu, baina galduta nabil. Atxulo ondamendi jutea? Gu hortik jutea etxo behintzat. Ondo bai. Pasa barrua, kura seitu ningoit. Barkatu. Ez da ezer. Ez tala ezer, oain bi kura inbiarko txut. Aia, importaz bazaizu nik ingoiot, kura. Ta hiri zein ingoin. Bueno, importaz bazaizu nik ingoizut. Bale, ba. Kustaldezu, Mosolo! Goekatxar nobiluak harriu! Ekarri ez, hau beha bakarrik etorria. Zer, esku berri jaitena! Ai! Egunon! Ama, hau Ander da? Urte askotako! Earra guztia! Ai, suave! Oitin, barko zu, gure ama olakua da, Matia. Bai, namak hola susnatzen nion. Lasa, Matia. Matiak, azkar enamoratzezate gaur egungo gaztek. Venga, Matiak, altxa! Osalduen behar deuta! Guazen, Matia, ikusten ez hemen ez da eta leko igutzako. Torri, gure terrenuak akitxiko izkizu. Aio, familia! Aio! Oaingo hontan txoatu zaigu edo. Txuatu ez! Enamoratu intzaigu, Mosolo! Zena izu! Etorri, lavador estropeada eta urroxola data! Nahi aldezune bat austia, ura txupatzeko. Broma utxi, atxitxe, ikusiko bizar, zer jantzistakazunin. Nekane, basatoso, ze beko pisura pasako dela ura, tira! Bomberoei deituko aldiet! Ez da bir, emoten dago berditxurela. Ai! Oh, nekia, oain baki nola sentitu zen Noe, bere harka ditxosos kortan. Mazo ze pentsa berdo zer ropa guzti, jaboiz betetara. Nekan eta tapainean eskuzak latzen baituzu ze geizki? Hauzen goten, begoina galetukotzat, ia labadorela hortestan. Oitura falta honen mini hartzeke. Ei, jesu amunan ezko jantzita.
Karnala gaspaldi pasazian. Ai, masala, gue txiki jarsi zaigula, bedailua eskonduko zaigu. Ezkondu? Bedaioa? Bai, aia, ta Anderrekin bizitzen jarriko naiz. Baina zu beti eskontzan kontra joa izan zeata. Aia, baina hoi gaztian itzanian, da guain ja, burua asentatu indet. Naiz bate pilatzen. No bila horregin. Oantxe jakingo ezin dan Ander dalako hoi. Bai, bale. Aio, ondo segi. Aia, zertako berretuzu bedaioko Ander guztiak? Oitakon batek gire arrebakin eskondu nahi dik, ta en nau pilatzen. Utzi jozu eskontzen? Gaina toki gehiago izango du balatxian? Irene kontra seme. Fili enemies. Lasai, aia. Hemen dezu salbazetxua. Bedaion Ander bakarra dao. Ta Jose Agirren hiloa da. Agirretarra. Agirretarra. Gora ordena horiek. Perpatu zaitez lehen baile mosolo, apaiza zaireuta. Aurrena galdera txikia tina ditot nik honi. Bota naizun, atxa. Beda joko Ander bakarra ia laiz. Bai, atxa, bai. Asko posten naik. Beda joko holi maiz, eta benetan Ander izena balimaek, Agirretarra da. Ai, ama! Ai, Romeo eta Julieta bezala izango gea, matia. Ba, oia, zain dia. Mitxeleneko erramunen familikok. Ama. Romeo eta Julietak ezin zuten eskondu famili gazarra zeudelako. Baina aspaldiko kontu bada. Aspaldiko baldin baue konpontzeko garaia. Baita guke Agirretarrekin aiskiretzekua. Ala, mosolita, goazen elizak, atia. Zuekin betiozu eta pakiak. Gue alaba Agirretar batekin ezkondu. Ez da posible. Ezin liteke. Agirretarra gure txien ez. Ez. Agirretarraka ez. Eskerrak, amets bat zanelo, amets abesteik ez. Gabon da barkatu, baino galdutan abil. Atxulon da mendi jutea? Gu hemen digutea jo behintzat. Ondo goi. Kontu eskuekin. Atien garrapetu be. Aurki, ETV baten... Ronda Starring Jaime Ignacio Altuna. Son tus perfumes, mujer, los que me sublimean, los que me sublimean. Vale, nahi guateu ez da? Ese lunar que tienes bien bonito junto a la boca, no se lo des a nadie. Gabeko turnuan ahola! Akaba igo zaitxue! Orain Starring bigarreneko bizilauna. Kantari Starring Carlos Hugo Urbalde. Tristia da hola ibiltzea, baina tristeagoa da lapurreta egitea.
Universidadea ordaintzen intziziotenetik, ole biziare, Gigante Verde, hauek jarra, ja. Aurki ETV baten tunoak. Ai! Begoñita! Zer den? Ze Begoña, guapa ikustezatxu gaur. Ze bihar den? Labadori estropea asku. Esan inan, fagor erosteko eta ez beste markan merkeoi. Ai, errapa guzti gatu askuz jaboiz beteta. Onzen birdopanik. Ba, ez da ganez panorama ona. Bakitxu ze, soluzio hiemustan Ferminek. Ai, baineran garbitzeko errapa guztik. Ba, ez den ide txarra, guia mata hola seitzeitunan. Bueno, Begoñita, gugeuk zauatxik eros erretxeko pres da, zatxik ez doztazu lagate labadori. Zentrifugatzen ikera errezko zalapartateatzen da, etzian, usten telebizioa ikusten. Babixan bitxartin etorri geure txiagoa zemank ikustea. Bale ba, ekarrian erropa. Azuk lasku, ina dezu planik aste santuako. Nik toteren hartuta lagun baten bordara, anardi eta behi artera eta txoitxu eta... Ordun bainokorta modun pasan astinan ibilizana toteren mile. Ikusi bainokorta botatakuk. Harakatu dezagun konzesionaiua, bainokorta lago pilotoiaua. Barkatu, zo zer nahi zinuen? Nahi gauzazko nahi du nik baina zu gezin eman. Eitu, toterrena ikusi nahi nuke, nintzago modukoa da eta. Egeiz esateko oso ondo preparatu da torkotxe hau, ABS, ZTK, ESP, ESB, ASR. ASR? Zein duze kotziai ASR eroteko? ASR, trakzioa kontrolatzeko sistemia. Bueno, eta garrantzitsuna, nundaka honek zenizerua? Hemen. Hori ala zenizerua? Argi zabezut. Hori zenizerua puzpuga gamoten du, eta nintzen puzpuga jarriz bizteo. Zer, asmau zinuen egoneri gatu gaten tontorpeixa gatu gatzuen zuei be, Bueno, guk zen aurpegi gezio ikusten, baino erantzunak barra gasotxe erantzun gailun, Ardu zer izan gaude? Atxo! Hemen zenizerua esponjakin garbitu behar da eta nik ez dut ibiltzen esponjaik. Ez! Hori semaforoz posporo kaja garbitzen du eta nik ez dut posporo ari ez da biztutzeko. Hori zenizerua ez posporo kaja ematen du eta nik ez dut posporo behar faria esapitzeko. Dauen jakintzan zeintzu joango diren senda bibara iraula? Venga, azteko bizarra! Jonander Etxabe! Jonander Etxabe, zorionak da disfrutau sari earronta! Soy Jona Jonander! Hoi entzundegun aste hontako gure bertzolari xan celebrekerixia! Alkandora zurilla, erosi berrilla, honi esker moituko gaur nere gerrilla. Egunon jauna, ezagutzen alduzu Kolon? Bai, bera, anaurrea zeo onda ezerata hortzea zu paseo Kolon. Kolon garbikaria. Bere doai ikaragarriak edozein orban klase ken dezakete. Prest? Zertan haizea, Kolon kilingo lonzio zaitu nahiz peazo zeitu garbitzen, Lasai, gizona, lasai. Emaidazu zure alkandora eta oraintxe bertan garbituko dugu. Ordu erdi geroago, zure alkandora txuri-txuria. Baina zer da? Zer dira mantxa hauek? Argi zabezut, ne alkandora aretuz nahi zu kastigo batza edo zaitu zapzu badin. Ze, zueire tonto arpegia gatu eltzaizue? Ba, bigarren saiakera, atxu! Argi zabezut, ne alkandora aretuz nahi zu kastigo batza edo zaitu zapzu badin. Tan ze, tonto arpeekin seitzen dezue. Ez? Ba, hartu telefonua eta daitu, 942-0-1-7-5-8. Ta tonto arpeixakin segitzen bozu ere, diarre, tontamentian asmatzia behizan lik. Bueno, bezala bidali email bat, guazeman kabildua itv.com-ea. Aste hontako saria, Elordi! Venga! Venga, Elordi!
premisu! Upa! Kabazenorako familia batentzako sarrera. Berta, ez galdu den boik eta eman latigo! Deitezkunak, ez du sari jasoko? Ez? Ai! Kendu paretik de dio! No, erki, gare hemen, Kampuan etxin den egoa dixekin da, hemen arrautxua hartu ez. Hotza latza pasaiu gatxindoki puntan. Hotza esan aldek? Gorko ez da hotza. Hotza latzaskoa pasaianin, Andriak eta Bilok, Burgosen. Katedral ikustea junta, hotza, hotza. Kotxean antiko gelantiare izoztuta, 10 bajo 0, Burgosen, Burgosen, baina hotza lehorrauek, errexo aguantatzek. Akorratzen honi, Teruelen. Hango hotza ziku, hobeta aguantatzen dut. Ni soldon egoela Teruelen. Ondoko menditu ontorrien, 58 grados bajo 0. Tangu manga motzetan da kantzontziotan, hankak uretan sartuta, belauneraino. Eta burban plaza ipurtzuruan sartuta. Pero, izerdi baten. Baina hango hotza lehorraua, hemengo hotzak umedadia zekak, eta ez duretaino sartzek. Pentsatu, Donostin 16 gradukin, haman galtzerdi artilezko jantzi, niki termikua, goretesa, manta elektrika azpin sofan jarri, eta alarezin behotu. Behotu Madriden. Udaran, 55 grado, itzalen. Asfaltuare urtu iteuen. Sartu nau taberna, txakan pintxuen maionesa irakiten. Handit bat, dios, ua diarrea. 10 kakartian komunitik atea gabe. Ua berua. Bai, baina Madriden diarrea lehorrauek. Errexo aguantatzek. Izan be, Madrilalde hortako berua ziku. Baina han ezik bat ebikiten. Ebie Granadan. Ua botatzia, edio. Hoide ulijazak, moldiak nikierrik. Erreka ondoko 10 txamatzizkin errekak, Alhambra beare urazpin gehatuen. Ua botatzia. Eurita bai, baina lehorraua. Han inundazioak lehorraua juk. Errexo aguantatzuk. Ribera del Duero ole, earki sartzea? Claro, lehorrauek eta. Uine kuskulluk! Padreña, erretzi utzi diot! Noiz? Bazkin honea sartu aurretik erredet. Zer flipatu, ba! Ba, Lola, lasai. Ikusiko ezu, segitu nigarriko ezu diferentzia. Honekin jarrikun bakarra kristal monua izangoa. Ba, ez doki, superprepatuta etorri naiz, bida. Akupuntura iteko horratza, nikotinezko txikliak eta partxiak. Eta super minigona! Minigona, erretzei usteko egokina. Ni behin ez ni hartzei utzi nion da muki gabe gatu nintzen, tio. Lola, ikusiko ezu, gaina hola diru pilo bat aurreztuko ezu. Ja, idu. Ai, nere birikak aspiradora bat bezala daude. Bihar txindokira, zein utzi zaizu epeina. Txindoki? Ni restaurante japoniarrea paso. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Xavier, barkatu, ez deka al sur, dek al hemisferio sur. Earki batxizaleok, Gabon, Josean Tolosa dugu gure artean, nola ez pa, Josean Gabon? Dejo ondia da, Xavier. Oraingoan ere, lanean hasteko prest zuen eskaera jaso dugu, Aizarna Zabalgoa, okerrezpa naiz? Bai, Aizarna Zabalgo Mikelek bialtzeziuk, eta nunbait zangano xamarra omendek, eta telebista aurren, sofan esita don bitartuen pizza jatea omendik oso gustoko, eta... Gaurkoan pizza berezia prestatuko diogu. Bai, Xavier, pizza berez ez dek berezi izango, baino mozteko era izango deko oso berezi eta atento, omar dezu, Oso ondo ba, Aritz, erne. Eta hauen pizza prepaten hasiko etxun, Xavier, behitu, hauen irinbixak jartzen dek hemen, Hora, Italian izan agaregu, Bai, Milan da, Venezia ta, Sanremo ta... Venezian ta... Parixene, bai, Ura zikin xamarra Venezian. Bai, kiaksa. Eta behitu, gordun... Briatorekin izan nahi, zani? Bai, Briatorekin, bere jate famoso hortan, dana neska aztez bilduta, Bueno, ba, hemen txe, pizzan masa egiten Josean Tolosa, ara, ikusgarria. Bizitzeok, Bai, baina, ni bazeki Xavier nolaiken, Hau, ondo indazeok, Hola garroa ematen dik. Bai. Bueno, hemen txe, hola.
Ederki, aritz erne? Masa garrantzitsu edek, Zaila dirudi baino ez da hain zaila, Anunzionala, esatek, lo importante es la masa, El secreto está en la masa. Oide, Xabier, eta guain ja pizza forma indeunan, ja tomate pixkat hartuko du. Txotxokilotan tai, toma, kolorinta. Bueno, ba, orduan hori da, tomate pixkat, saltxa, etxean egindakoa, aldala. Jo, barkatu, Xabier, zera platera zuzai jartza. Jarrezak? Bai. Hola, txukun. Oide, eta ja, basea ondo dakaula, guain faltetxuk, tomate pixkat jarri ju, gazta pixkat jarriko ju hemen, hola. Eta baita, txampiñoiak ere. Bai, Xabier, moztutzek batzuk, Bai, hola, Juliana o... Bai, nahi genzera, Xabier. Eta azeituna batzuk, bai, hemen bodala trit, botako iskiu. Trit. Hola, xe. Eta buen txampiñoiak hemen. Hore pentsate igual oso ikano bez, Bai, igual, kertzen da guzti. Eta oain pizza politxau, laben sartuko ju. Zenba gradutara? 220, Xabier. 220 gradutara. Zenba minututan? Xabier, hoi mikronda xaek, hau da, labea. Egia duk. Bueno, dana ezin da jakin. Pelota, labea, dana ezin da jakin. 220 gradu, 8 bat minutu nola? Hola, 8 minutu. Hemen xe. Hola xe. 8 minutu 220 gradutan. Beraz, segizuet programa ikusten eta bela segea hueltan. Izan ere, modu xelebrea egingo dugu pizza espirala jateko, ez da? Bai, Xabier. Ez galdu. Ordu neola entetu nintzenean, lehenengo gauza maleta prepatzi izan zan. Jo bani guan hospitalea, maleta eta guzti. Bagun monovolumen erosi. Martxelate belarreko zulotik txupatxu zori. Famili guzti jantzat, bakizu. Ja, zondo. Zema zarete ba? Bairu, Martxel handiretani. Naiara, mortadela jateko da, desfresbila ezela otatzeko. Ai, Carlos, inbiri baten mateitolako kotxe bat monovolumen. Ai, bida, nik duruekiko manun, guantxe bertan eosiko nun. Gu prediktoran probain da zuzenean kontesena joa. Martxel, ez jan mukik. Ai, pizik joik, txuzik joik. Umazak egiten dut hori, Zer? Mukiena. Bai, baina Martxelek bestena jatitu. Monovolumenana. Nik oso beharrezko eritzei monovolumenana. Batzuk, aite izango dira jakite dutenak txoak egiten azten dira. Pello, beitu, umia jaio horretik realeko oso jointzun. Ez tegile izango. Naiara! Nondik atea sortzetako operatu hain? Bueltatu jozu guantxe bertan. Ema jozu? Realeko sozio? Bueno. Eta seguro guendik azuna ez da urtzain degia apuntature. Ainoa, bezala oire. Ainoa? Ze, ama izan berraldu ba. Baizera, ez dakaztan nobi joik eta... Baina kristan dizta esperazioa urtzen egin, darek lehenengo apuntatu behintzat. Ai ama, eskerrak akordatu nahi zen. Zer? Bueno, joan beharraukate, Nozoaz ba? Ba, Martxelen komunin joko menu aukeratu behar dut restaurantean. Martxelen komunin joako? Baina noiz da ba? Ba, bela xe, 2010ean. Ez da egizu zenbat kostatu zeiten restaurante bat libre topatzea. Bueno, pasatoz? Ez, ni hemen geldituko naiz. Bueno. Naiara espertu arte. Naiara! Etorri! Sorpresatxo bat alzutzako. Amatxok monovolumen bat osiko bomde ondia. Ze muñeka? Earki gatxizaleok hemen txegara bueltan, eta DJ Tolosekin gaina, disko aterako du segituen, zaldala, Josean? Bai, DJ Bull egin batea, Xabier. Txiki joi, DJ Bull. Bueno, tornoa nagituta baleo bezala, Soinu batatzen dit. Bai, eta hemen mozuko dugu pizza, Xabier. Ja, eonda inda, ongo, ja pizza. Bai, hemen 8 minutua pasa dira. A ver. 220 hauan, ozeinuan. Mikrometra. Bai. Bueno, hemen erra ingo dut. Kontu, Bai. Corri. Ondo, Xabier, ondo. Bueno, eta horren ze, Josean? Betxu, eta hoen, korte eliptiko bat emango zio, Korte eliptiko bat? Bai, betxu, Xabier, torna mal. Bueno, hemen xe, lasai, hemen da. Tamaina hartuta, Josean Tolosa, beti bezala. Zentroa biletu bertza jokonin. Eta hemen inbardana da, elipsis moduko kortia, betxu. Elipsis modukoa? Bai. Ari, zaizabra nazabalagoa, erne, zaila dirudi baino oso erraxa da. Josean? Bai, ondo zide, betxu. Rat, oso ondo. Espiralean moztutako pizza, italiarra. Bazpare beste pasada emango zio, Bai. Hortxe ziok. Edu ja fuerte horri. Ya está, biharren pasada intzi gau. Bueno, ba. Betxu,
Hemen duzu Aritz. Aizarren zabalgo, Aritz. Pizza espirala. Nola gehatzean, oain pizza, Ikusgarria benetan erosoa, jateko, eta sofan eseriko nauk. Oidek, Xabier, eseriai. Ja ningo dit. Oidek. Oain eseri, eta telebizteo behira hola, zangano genin, tak, hemen ikapoiatzek, Holaxe, bai. Apoiatzezu, eta horren, tak, pizza mutur hau sartzek hauen, eta geho, oa, platera giratzen noan bezala, trat, jaten noa. Oso erosua. Bai, Xabier, eta zikintzen, ez batez zikinduko. Holaxe, Aritz, ikusten duk, hemen, errez xamar, etxean egiteko. Bai. Azkenean ze behar da ba. Eske bestela serbiletak inda, biltzea, eta hoi ezek bate hona. Hola, zuge anakonda oitako bat ematen dik. Bai, Xabier, ire hankatarteko anakonda bezala. Bai, batzutan bai, goizeko, hola, otek. Bueno, erki ba, janingoit. Bai, eta osagaiak ikusiko ditugu, oain zein diren, Xabier. Bai. Pizza oinarria. Tomatea. Gazta. Olibak. Txampiñoiak. Oreganoa. Eta etxeko sofa bat. Garrantzitsuena, sofa. Bai. Ba, earki batxik zaleok. Goxoa zeok, Bai, Xabier. Izan untxa. Egon batxik. Xabier, pelikula da jarrita, horixe pizza jango dio. Xabier, pelikula jarriko. Txekit ba, donde hay pelito, no hay delito. Ba, pentsatuteko ezen txindokira jungo, bokadillo bajan eta txeldera motoa, ziru itxezen... Kakazarra! Lola, 10 dei indituzu eta inok ez dizu kaso egiten. Oli esan erantzun, Ez. Jokin, ta tandem bat alkilatzen baldin badeu, esan, edezu, bai ez. Lola, erretzi utzi dezunetik, kriston txapa sartzen naizea. Ja, zuri kriston amurro matu izun ni supersano ikustiak, ezta? Idu, te ganetan azte baldin bat jutin iten esan, iurretxe zirutzen zaizu. Lola, ara ez geizki hartu baino nik oso astore dute ikuste zaitut. Jode, Idu! Bueno, eta zirutzen zaizue, bosterre bekalatu berko ditugu lekuz, ez beti leku berdinen daude. Ba, Lola, ez tezu molatzen ezerrez, tia? Ez que zinde geldikaneo. Peta bat erretzeko desiatzen dago. Lola, obedezu dena asako guztia baino, pixkanaka dosisak gutxitzen jutia. Idu, igual bai ez da. Oli, jo, ingoia zupeta bat. Bueno, venga, inda daukat. A ver, lasaitzen pixkat. Gabon modazaleok, gaur poltso eta osagarrietarako azken tendentziak ikusiko ditugu. Hemen dugu etxeaztiko kontainerera jaisteko lehenengo poltsoa, poltso klasikoa. Mejilloien tomatea isuri eta bizilagunekin istiluak izateko aproposa. Etxean bezala sentitzeko bata eta etxeko zapatilekin konjuntatua. Hemen poltsoetan estudiante modelua. Poltsa birziklatuekin etxean kakak jan arte zaborrik ez jaisteko aproposa. Eta zaborra jaistean pixukideak etxeko telebistaren mandoa ezkentzeko komplementuarekin ongi konjuntatua. Diseinuzko poltsa honek poltsoetan azkenekoa darama. Kontainer usaintxu horretara ere elegantziaz eta ligatzeko prest jaitsi nahi duenarentzat. Poltso gabanaren modelu hau estilo handiz eraman liteke, zabortartean ere eskuak libre eduki eta pantorrilak erakutsi ahal izateko. Eta gure aldetik besterik ez. Datorren astean sukaldean arrautzak prezitzeko azken tendentziekin izango gaituzue. Don't cry for me, Argentina, will always you have on to say. Caben dio.
Kontuk ez dituk ateatzen, Asintxo, Nausi, etxe honetan ez dira kontu sekula atea. Bai, baina guain guan diferentiadek. Kaja, josegoak inen kaskazorro baina utxagoa, zekau? Nausi, leheno kaja ikusit eta hautsez betia zeon, ba? Dirubaz hainauk. Dirubaz! Pakistani horrek bokailo txiringitua ireki dunetik, honean eltzek inorra saltzen. Ez da bokadillon txiringitua, Nausi. Kebab izena du, eta oso modan dago. Bai, Bai. Ire horrea jutea laiz? Ez, Nausi, eske sarrotetik atatzen ez zuzten da. Zehose, pentsatu berrazekau. Bestela, kiebra joko iu Pakistani horrekin. Oide! Ze, Nausi, txuletan frezilloak etxi barraldeu? Batzutan motza ematek. Te-pita-pitare, la-la-la-la-la, te-pitare, la-la-la-la, te-pita-pitare... Donde txoke bat beharra! Nausi, Jose Maria inigon biote nio niguela dakazu. Isirik nahi, nusentia. Hau benetako Pakistani baten hilia egindako biotia, zale ikusten? Made in Pakistan! Nausi, potatako bixarra mateu. Isirik nahi, nusentia eta hartzak aldaren mentia. Hala, hemen txuk. Hemen diabezeru, Nausi. Gaur bai, neozi jarra. Hemen egoan biote festa egin. Te-pita-pitare, te-pitare, te-pita-pitare, te-pitare, te-pitare, la-la-la. Biotes! Baina honak ez dugu. Humuz gara, nik ez nahi gaba. Nausi, eskatzen ari dira. Humuz, naize hostinadek. Balzakitkea izango da pariasak agian. Pariasak? Apala horretik? Zeiznak, ekarritza batzuk, zeitu! Doner, kebatxo! Zata hoi zure labadora garestiak ateatze aldu? Bai, 2000 revoluzio dazkata biarrezko du zalaparta. Ia, ba, nos bukatzen duen, astero, badau embajadaren bat guazeman kondoz ikusteko, Jolin. Amatxure! Zu begonita, erropa zurixak izateko ez tozu ipini programa motzei. Zer erropa txuri? Koloriokoekin ipini zuzala! Urbenuaz! Ai, ama! Baina badeu, Fermin. Atxata, ze problema da, ba, kolorian astuta? Hone, eta noiz inosi du bai durre kamiseta la rosa, hau nobedadia, txa. Ez da idurrena, zeure domeketako alkondari baino. Ara, labadu aprobetxetzetik ane erropa sartu inateta. Ai, dana rosi urten dau. Zure alkondari nire gorni, atxitxan kantzontziuk, dana. Ai, bakizu zea gastoen berroen guk dana barriz erosten. Begonita, behinkako katalogo hartuta guazen pedidu etxea. Nei ez eosi kantzontzila berrik, Rosak eukitziak ilusio eiteit. Kupelas. Nausi, ez dute pururik nahi, humus nahi dute. Ez humus, guk ez ordain. Pakistani hauek ez patzeatik gauzea zaiteie. Ba, izo bezala. Zer esaten egin? Ba, karnizeroan faktura guaindik hor da, Nausi. 3 zinta txureta azkazu, patuke. Ez humus, ez taien, gu bagoa zemen. Hemen ez doa inorre, geldi hemen. Asintxo, entretenitzak bizkaten, ni Pakistaniak anoa mitartian humus oso hostila horre bila. Vale, doner txotx! Hemen sartu ikusi lapurre. Ikusten, nire radiokazeta, hause da. Seguru zaude ez dela hauetako inor? Seguru. Bigota mundio guazakan, nazkarri guan. Humusa nahi atzen duten? Nori humusa, ipurtro dira. Hauga, nahi lapurreta indian, hau xebean. Lapurreta, baina ze esaten aitzea? Seguru, bigote jazte zina da, Bigoti hau? Baina, bigotia ez da neria eta. Ez da la zuria. Ez ez, ba, Elizetako ziletako txiklia baino peatu dago. Asintxu zaude ez esan behar. Te-pita-pitare, te-pitare, te-pita-pitare.
Etxien mai gainien aurkitzen da mondeju bat. Aurrien umetxo bat mondejuari begira. Maiganien aurkitzen da mondeju bat. Aurrien umetxo bat mondejuari begia. Umetxoak ikusi galdetzen du harrituri. Amatxo etzen idan esan olkizia latxuri. Umetxoak ikusi galdetzen du harrituri. Amatxo etzen idan esan aholkik zialatxuri. Amatxo esan nahi dio umetxo hoi ez da egia. Txurila mondeju bada eta beltza da aholkila. Umetxoak ikusi galdetzen du harrituri. Amatxo etzen idan esan olkizia latxuri. Zergatik ordun amatxo aitatxo badatxurila. Behan du etortzen da nien deitzen diotzu olkila. Bo, peña, hasi horko de basaia gurtzen. Abioia zeidakat? Ni dakitxela aeroportutan zain, abioiak ez, bezeruak dauten die. Zesatek, abai? Bueno, bani joan, aio. Aio! Hartza krema, eta eman barra ipur masoilen, ez erretzeko. Jo, ez alizen girik emate, mointxe. Birixi? Pausalago estresa pasatezun viajitan, hobeto ametxe gehatzea azte santuta. Goxo eta tranquil. Bueno. Kuarria, billeteak azu zaizkin. Billete bai, que se surri gungo, Bueno, iraola lasa, tanga jantzita autostopiten bate gelituko zaitio. Zezatzuet, azire iraola estresate. Bueno, eta gu estresatu horretik saioa bukatu beharko dugu, ba? Bai, ondo pasa azte santua, Eta iraola Almeriako bidian tanga gantzitxe ikusten mozue. Geratu, eskertuko tu eta... Datorren azarte. Guazemak! Euste un ama irurte zen azkin horrekor! Gaur luixek ez duzenetik inorek ez dizki jaten da! Hemen txagaituzue bueltan diskoa ateratzeko segituen gainera, DJ Tolos! Txikitu zian bordatxo. Ingo, uste diskoteka. Txikitu bordatxoia. Bordatxo txikitu zian. Jokin, eta tande bat alkilatzen baldin bat eustur gozatzen zure tande mimizia, esan ze erantzun hori. Erantzun hori, ez dut. Jokin, eta tande bat alkilatzen baldin bat esan ez. Pixkana gauztia hobe izango ala? Errituzun ere parteko guztik, ez da?
lan